Kaixo, saiatuko gara azaltzen, labur-laburki bada ere, nola Euskaltel enpresa pasa izan da enpresa publiko eta euskalduna edo behintzat Euskal Herrikoa izatetik enpresa pribatua eta kanpo kontrolpean gelditu den enpresa bat izatera. Gure ustez hori guztia izan da Euskal Herriarentzat galera oso handia. Euskaltel 1986an sortzen da eta sortzen du Eusko Jaurlaritzak. Hortarako Kutxen eta MCC besteak beste laguntzen dute. Enpresa bertakoa zenez eta zerbitzu publiko bat emotera zetorrenez, liderra bihurtzen da Euskal Komunikazioan esparruan. Baina gauzak aldatuko dira. 2012an Patxi Lópezen gobernua EAJaren laguntzarekin privatizatzen du zuntz optikoaren zarea eta baita ere saltzen ditu gobernuak Euskaltelen zeuzkan akzioak. Kutxabankek bere aldetik ere saltzen ditu bere akzioen zati bat. Eta momentu horretan bi inbertsio funts sartzen dira Euskaltelen jabegoan. Bi funts horiek politika ultraliberalak ezartzen dituzte eta gainera euren asmo bakarra da alik eta diru gehien irabaztea denbora eperik laburrenean. Horren ondorioz, enpresa 2015an burtsara ateratzen dute. Operazio horietan bi funts putre hauek irabazten dute 640.000 €, eta zuzendaritza taldeak banatzen ditu 45.000 €. Hau ere eskandalagarria izan zen. Eta orain heltzen gara 2019. Urtean. Hemen Zegona enpresa daukagu, hauek ere funts, inbertsio funts bat dira, eta dagoeneko Euskaltelen 115%-aren jabeak dira. Baina operazio bat egin nahi dute, bere parte hartzea 27%-raino igotzeko. Horrek suposatuko zuen enpresa honek aginduko zuela Euskaltelen, izango zen akziodun nagusia. Kutxabankek momentu honetan bakarrik akzio 20%-a dauka. Kanpotik agintzen bada inbertsioen eta enpleoen inguruko erabakiak kanpoan hartuko dira eta Euskaltel euskal izaera galduko du. Erabakigunea kanporaterako da. Horregatik Euskal Herria Bilduk proposatu du Jaurlaritzak eta Kutxabankek akzioak erostea bien artean beste 115%-a guztira 125%-a eukitzeko euskal eskuetan eta ekiditzeko Euskaltelen inguruko erabakiak kanpoan hartzea.